Ama zuriak, ba, parezak dituztela munduan eta abiatzeko. Eta, esan dio, nini motivazioik bate ez. Eta, nire motivazioa, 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 nire baizik eta nik hartu nuen euskera. Asko sufritzen nuen, eta nik pasaiak bizin nintzen, eta pasaiak idu hor zira, pasaiak gara egitera, etorri nintzen eskola, kolegio, doktore batera, eta han asko sufritzen nuen. Orduan, subsistenzian arazoa zan, eta bizi bilin nuen. Eta hortarako, baina nire goza, euskera astea. Eta horrela, bezatu zitzen gara nik aukeratu nuen momentu horretan. Baina, karrera bukatu nuen, magisteritza egin nuen, eta nire ikasketan zidan. Ikasketa bukatu dituzu, magistra zara, eta horrein euskera ikasiko duzu. Eta erbira zipitearen gana, horrela. Nik erbira zipitea zintzen, ez nekien. Nik emezortzi dutu nuen horrela, mazazpi, ez nekien. Baina, bera bai, gerra horretik oso ezaguna zarako, erbira zipitea oso ezaguna zan, oso mitilari ona eta zutxeta. Bera, zutxeta guztiekin eta mitilari ezagunatza. Eta horrela dira ezagutzen zuen, eta besoa dezanez. Bueno, da etorri ginen egun batean, egun batean bidez, ia etxortu hartu zuen, eta etorri ginen amaten dira barbira dira. Eta han ezagutu nuen erbira. Neitu erbira, nastu egiten du fizikoki, Mariano esatzen daki, Mariano esagirre ezagutzen duen, baina erbiraren arrozek erdukin. Asi nintzenean, beraik engana eta hori nintzenean, zidan euskera zitzegitean eta bezatzatu behar, nirea, erabak aurrunda zegoen, sekulako lotxa eta ikara bat dira eta gaina esaten nuen nuen nuen. Zuz, nirea, eta nola etorri nintzenez, baina hori oso ondo hartu nintzen, magisteritza neukalako oso ondo hartu nintzen. Berak, bere grupa batzuken, ikastela zabaltzen hori, hori prozeso hortarako eta magisteritza zuten artean nahi zuen lan dugu. Eta oso ondo hartu nintzen, eta bere bekin hartu nintzen. Baina oso goza bitxia egin ez zazina. Ba, bera, nik uste dut ez dezula arrizkurik izango, txikitatik batzen egin euskeraz, eta urte pare baten euskaldun nahi mozera da nire ere. Eta planifikatu zidan, ez zazia ba, urte bete, ikasiko dezu, norduari norkia, berak esmatutakoa da. Eta orduan, gero urre urtean, ba, jarretuko dugu horrela, gehi praktikak egin nerekin nire ikastola. Bueno, ni bildorak akabatzen dugu, baina, bueno, hasi nintzen horrela, eta, bueno, ni bilduratu da nintzen, ez, euskal, nik ikarra jartan, nire kolegio maravillo horretan, esaten zuten, ba, euskera, ez euskera gramatikarik, ez euskera ingo zerik, eta, bueno, arrozen izkuntza zara, eta horrela, bau, esaten zuten du. Eta nintzen izkuntza. Eta orduan, eurbirak izatea, ligur bat emango dizut irakosteko. Eta ez ez sekula nostu. Landi bat deitzen zan ligurura, ez ez sekula ningun aurkitu, eta bire izan ere, egin zen bereien etxera edo jasotzen ibiliziren artean, ba, eskatuz, kape giratzeko ligur hori, nuzego, edo zerbait, ebizan izate, egin dagoa. Eta, bueno, nik ezakit, ligur horrek zazuke, baina, kristo dirotza egin zidan, baina, baina, gortutzean, eta burun, dirotzean, eta aleku guztietan. Eta bera pasekin hori gertatzen bat dugun horrekin, bai, ia dugun horrek osatu, eta zer bai, bera, nik uste dut, batzuen gant, egin izala, dirotza hori sortu nahi ean edo. Baina, nik hau sortu, dirotza. Eta, hasi nintzen euskal gramatika, nolo egin hor, ba, nintzara gamentatzen zitean, berez lehendik ere gramatika da, gramatika ere gustora ikasten nuen, eta liburatik nintzen nintzen. Baina eraberean liburra dutzen. Ni gai bat nintzen hori da ikasteko eta gero berak ezetzen zean bezala. Oso pasaien bizitzea, eta hemen liburutetara pasaien jarri bat duzu ikastora.
eta bueno, ni dura familia da. Eta gero, horrela pasan urte osoa, eta, bueno, ba, ahi nintzen, gero eta gehiago egiten, eta asko ikasten nuen gero etxean. Egin ikartu nuenean, dira uste gazak ikasten hasi nintzenean, ba, galera bat izako hori zela etxean, ordu eta ordu pasatzen ditu, ba, nor ekin, zuetan. Gero, ikastolan, nuen urtean, ikastolan hasi nintzenean, ba, ordu, ia pedagogia hori gure ikusi nunean, ez berdina, berria, ez dakit berria, oza, bortan, berezako segurasko, ez dan berria. Baina, horren desberdina, ni konparatzen bali manon, eskola, nazionaletan, edo, ez ez dut, pedagogia, garren horren motza, zakit, ez zian ez dut, aportatzen ni praktikak egin ditunean, eskola nazionaletan, ez da? Eta han ikustita, beste dinamismura, beste arrazonamendua diek, beste berak erakusteko modu desberdin hori, saioak ere desberdin ezien bi ordutako saioak ziren. Eta unio horiek, nazioak unio horiek, ez dut egin jasotzen. Eskola bezala. Baina, eta bost urtetik, bederatzi urtea, bitartea, izaten zituen elbitan. Baina, beti, bazoten, zerbait osara munduan. Eta hemen norbait bali badago, bere ikasle izandakoa eta badago, norbait, ba, gogoratzen bali bazate, Fermitxuren gana, zidan, zinaten, ba, frantxese ikastea. Eta harrek ere, frantxese erakusten zuen, baina frantxesa euskerarekin, euskeraren gandikasita, ez terrenatik. Ordu, mila hori ere, oso izugarri ezan. Eta nola baita ere, ba, bi ordu horiek, ba, beste ordu betekin, ba, bete egiten ezan, ezta? Eta gero, beste gauza harrigarri bat, matematika nola erakusten zuen. Baina, gero, ikastu batik, atera egiten zidan horrak. Aztenan behin, gazten durak uten ginen. Eta han, ana aprobetsatzen zuen, bai matematika egiteko, bai geografia egiteko, bai historia, bai ez dakizu ez nola kontatzen zituen gazte hori amendiko historiak, Santiago amendikoak, bueno, gazteluguaz, esanik ez, jaiz, iberen gartatutakoak. Eta, nire, esatzen zuen bezala, nire gara dutakoak. Eta matematikak, niz, matematikan etzen behin gauza, ba, buruz ikasen diranak, edo bintzat, nola behin mekanika bat hartzen dezu, ba, eta ordu jakin nuen adibidez, ba, zatiketaren jatorria nolakoa da. Gogoratzen bat zaten, mandubiko bintzaiak nola panatzen zituen diruak, eta ez dakit, gogoratu bezute, baina, bueno, oso gauza bitxia, zanez. Eta, gaini hauek nire galdetzen zuten, beti galdetzen zuten. Baina, ariketa guztiak egiten azten dira egiten batekoetatik. Batekoak, ez? Bai, batuketak, egiketak, garriotekak. Eta zatiketak, zartatik azten gira haundietatik, milakoetatik edo man milakoetatik. Eta hor du berak esplikatzen zuen, ba, mandubiko bintzaiak ez ekila, mandubiko bintzaiak, kapataza, egizan ozabez, ez ekila. Ez idazten, ez irakusten, eta ez eta. Eta hor duz ere egiten zuen, banak egin bazien, ba, bere laginei dirua, ba, aztean behin, edo egunero behar da. Eta nola egiten zuen, kabinete hundiena, banatu, horrena, hundiena, banatu behar zituzten. Bueno, eta oso bera antzen ditzen bali bazetzaien, ba, horiek banatu egiten zuten beste trukatu, txikiago egin. Eta gero, haiek, eta gero horrela txikintzen. Bueno, zuek ezak izute, hori zer izan zan, eta ere ikeste aldean jo batzoi ere ulertu duke behin baino behar bakan dut zuen, eta nola ulertu genuen orduan zatiketaz da zan. Eta genekin zatiketak nuera da egiten, baina dara mekanizazio da zan. Elbida oso bihotz bera zan, oso bihotz bera. Edo zein gauzakin emozionatu eta egiten zan. Baina era batean oso gogorra, persona gogorra, bere buruarekiko eta bere ingurua zeukean jende guztientzako ere, baina, gogorra. Baina, berak zituen lagunak eta harremanak oso aberatzen. Nik ari berarekin hori
gauzak txaten eta kontatzen, eta gago Santa Maria, askotan etortzen zan, Jose Miguel Zumadabe, hor askotan eta gainean eman zutxoa zaten. Eta ni Jose Antonio Agirre hil zan egunean, ni kritikak egiten ari nintzen berikazta. Eta bueno, nola ospatu zan, o ospatu, ospakizuna ezan izango, baina nola egin zitzaioan ohorea Jose Antonio Agirre di, ikaragarria izan zan, ikaragarria, benetan, Norbitagoz dute garrena egin zanean Jose Antonio Agirre berriotzean, egin un artikulu bat, eta, bueno, hortu nire emozionatu egin ditzen. Ba, batzuken, ari da zinizki nume, dena txikia zien, batzuk txikia, beste batzuk kondizioa, eta bero oso gurizeko, egun hartan gainera horretzen ez, Karusota Maria Torrezala gure ikastora da, Jose Miguel Barandia ere bai, oso urturi, eta alako batean, bere adierazpenak egin ondoren, kutxatik, bere kutxa, betiko lepiraren kutxa famatua da, eta handik aterazun ikurriña zar bat, gudariek erabilitako ikurriña bazan, eta han jarri zuen erdi-erdian, eta adierazizun esantzun edurrek aberriagatik egizun guztia, eta momentu hartan bertan, horren bezio etxan izatea gaitu zen ikastorak. Eta hor dutxe, egin berri-berriak zituen, ba, Jose Antonio Agirreri eskenditako idazoa gero elizkizunean, eta bestu ziren, izate joan, nartea, gaitu, makinatea, gaitu, itotze den, eta bat. Behar bada gau, erabiltzeko modu. Eta, ba, hola, bizitzen genuen eta niretzako ere, ba, sekulako aberastasuna zen, beste personaje horiek ere ezagutzen dituelako. Pentsatu behar da, abetzortzi urteko garaietako neska bat nintzela. Besteik ez. Besteik da, baina, bueno, besteik da orduan, ba, bizitzen batzatu urteke mugatzen genuela. Baina, ordu, eta beste persona batek, orzen zen, noizik behin gure ikastolela, eta Maria Dolorezaren duzan, ez duek ekartu dezutena, eta bera kontatzen zituen bere ikuina, eta jarretzen ere aberaztu egiten bere pedagogia eta ikastola. Nik uste dut, han sortu zen nire bizitzaren arrazoia, eta nire bizitzaren arrazoia euskararekiko lotua juntarekin. Eta, pensatzen dut, arrazoia betiko. Gero, pasatu ziren bi urte horiek, eta paseko ikastola sortu nuen, bostu nuekin, nire etxean, gure etxeko gela batean, eta bostu urte pasa ondoren, jarretu zuen, beste nire lagun batekin, beste lagun ura ere, nik prestatu nuen, praktikatzen erekin egin zitu, nola egiten genuen, baina erbirarekin, pasortzi, amal bat handelen egin eginean, gero, gurekin egizia beste batzuk, eta gero haiekin beste batzuk, eta horrela horrela baita urtea eskotan, erdiraren pedagogia horrela kateatzen genuen, ezta? Eta gero handik, Donostiara, etorri nintzadean bizitzea, ba, garri, etxean, jarri nuen ikastola, lepizela, pasaia bezela, baina esaten hori mekatzik, ja bada garaia euskera plazaratzeko, ez, eta gainera, grosen bizi nintzen, baina hori antigua, eta baita, amada, ikasbidek, ia sortuak zuten, eta hori dut, baina, hemen zerbait egin behar da. Eta, Mariasek, egun batean, esan zian bezala, zuzera ikastola, Kataluniako azta sortu nuen. Nola? Ba, euskera zentzuten balima nuen norbait, bere ondoan izegitzen nintzen, eta duekin azten nintzen dizkitan, eta berarekin, eta zer, eta zesko garagun godan, eta hori dut, hori dut, hori dut, hori dut, hori dut, hori dut, eta horrela nintzen nien, baina, bueno, sortu zen, zurriola, eta, bueno, ikusten dugu, nola dago zurriola, horren indartxu, eta eta, bueno, eta ni nire inguruan egin indana nire guztiak izan dira oso persona, eta, eragilea,
alderen joaren erresidenzia sortu zen. Eta hemen bi, bai, Euskal Herri guztietik etortzen ziren alderen joan prestatzea, Donostira, eta hor tikia etorri zen ikastolean edatik. Ia alderen joan asko sortu ziren herrietatik, ia herri guztietan ia batzordeak eta antolatzen hasi ziren, eta, horrexe jutzen ziren ikastola guztia sortzen. Eta gero bestea bezala sortu zen dira, ikastola konditzen, baina gero bezala erratu zen, hau da erradunak ere etorri zutela gure ikastoletan. Hori, pozgarri esan guretzakoa de batetik, baina zer egiten genuen, nola egiten genuen, nola egiten genuen, oso momentu txarra pasaren ditu, nintzen, parte egiteko gugua ez da, maten du, baina, benetan, gogoratzen daiz, horrela erratu zidanean, lehenengo erdadunak adibidez, jarriken ditu, erdadun guztiak hemen, eta beste gara batean, euskaldun guztiak. Eta zer egiten genuen horrela, Jolaz dikurik ere hasiera bez genuen. Romero egitarri genuenean, zirrela ikastela, pasatu egin bat genuen. Ede bat, errepidea, pasatzeko, bestaldera, eta bat izuten Romero egin bestaldean, beste txiki badago, Jolaz egiteko, baina. Haitxe, ala egitzen ginen. Eta orduan, beraiek ez denekin. Eta gero, honenak alde bat erdatu dekin. Eta ez dakit zute zitze urte pasagin ditu. Eta, bueno, azkenean, pensatu zen, hemen zerbait egin behar da, eta inmersioa, erabateko inmersioa egin genuen, ia Katalunian hori ia funtzionamendua zegoen, aldein hau pila bat erputzi genuen Kataluniara, nikusi zuten inmersioa funtzionatzen zula, eta horrela, dana esatzen ziren, gela batean, eta euskaldunak izako hori da bezala tratatzen genitun, eta gauzak aurrera dute ziren. Eta nik uste dut hor asintzaraia ikastolaren garaipena. Garaipenaren bidea okitu genuen. Naiz eta orain, zulo batetik edo, zulo batzutatik Euskal Herriaren alde batean behintzat, inkizidoreak ateratzen ari diren, nahi beste urtetan egindako lana, akatzola jaren arian, dela zakustu nahi edo. Bari zute zartazatik nintzen. Eta nik esaten dut naiz ikastolak, horta naiz dedikoaren horka. Eta ez dute zer lortuko ikastolen hasiera lortu ez duten bezala. Egia zein den aurrean jabeta borrokatzen jabetuko dut. Hemen gaude borrokatzeko, aldeko bezalbake bai. Eta Parisen ere ia alteratzen dira Napoleon garaiko legeekin ezin daitekeela funtzionatu gaur egun. Eta nik uste dut, Napoleon dagoen zulo hartan zartzen bali behar duzte lehen egin, asko sobeto egon goriak egitea. Egin dugun bidea luzea eta zaila izan da, eta ez gaude prest, ardura gabe duen esku gure gurea dena usteko. Eta orain, noietara urtero batzuk, zazpi bat urte, Sabina lanan saria emazi duten handeren joi eta nahi tokatu zitzidan aurrunda esatea eta dutakit iruditzen zain egokia dara guztzeko arri izan ditu nintzak hemen narratikatzea. Eta batez ere, pensatuz emakumeen dena gineada, emakumea gineada ikastola ziede dantza. Lehenengo ikastolaietan ibili ziren ikas eta gurasoei aipamen berezia zor diogu ekitaldi honetan. Gurasoiek bukarako izan zuten uste osoa beharrezko eta ezinbestekoa izan zen gure proiektua aurrera eramateko. Gurasoei gabe ez egon ikastolaietan. Ikastola ikasleak erazitu. Eta gurasoiek eman zuten pauso, ausarta, izugarri izan zen. Dena zuten aurka, gizartearen zati handi bat ere ez zegoen euskararen alde. Bere semearen irakaskuntza isilpekoa zen. Baina ausarta, oso ausarta ziren. Eta bazekiten ongi aterako zela. Aurrerat joango ginela, eta asmatu egin zen duten. Ez zaituzteko inoiz astuko.
Eta azkenik, adierazpen berezia egin nahi dut esanez, garai klandestino haietan, ikastolen inguruan ibili ginen guztiak alderen amorruak emakumeak ginela. Gure hizkuntza, gure euskal hortasuna galtzeko zorian zeuden une haietan, amek batik bat egiten zuten beren etxeko sukaldeko txokoetan, hizkuntzaren euskararen transmisioa. Emakumea ginen gero aurraiek ikastolaren altzoan, jaso genituena. Zer balekotan ezote dagoen emakumea arazo larri bat azaltzen denean, sotil eta kementsu, arazo horri